Ongi etorri Agakoren lehen podcastera, goienak bere momentuen luzatu zunien gonbidapena bibideraz geuen pentsau, importantia pentsau jakun gaztetxeko hausnarketa ezberdinak, geure buruen dabitzen gauzak ona ekartie, eta ia baton bat entzuten gaitxun, alik eta gehien zabalketan dan geure mesue, eta hortara torri gara. Hasi berrizaga hontan, ez dugu espero kalia handiko zeo zeitxie, behintzat nik ez, baina, bueno, fango gara ikusten gutxinaka honek zelan eitzen daben aurrera. Azkar baten azaldukot ezin izango dan gure formatue, baton bat entzuten badabil jakin deixen. Lehenik eta behin geure ustez garrantzitsuek izango dien, edo dien albiste batzu inguruen berba egingo, horreik modu azkar baten bota eta hostien horren inguruko hausnarketa labur bateaz. Hostien noizien behin elkarrizketa bat eukiko hemen, gaurkuen kasu hori da, gaurkuen martxa sortzen arirako elkarrizketa bat egingo, hostien gaztetxien eta langileen kontrolpeko espazioen inguruko berri batzuk, hau da, gaztetxien egoera zeinan gaur egun Euskal Herrian, eta horren aktualizazio bat fango gara egiten noizien behin. Ostera, gaztetxeko agenda errepasatuko, eta hostien ja, bukaeri emongotzo podcastai. Hau da, hasieran indun gidoie, edo zeinek egiko balau proposamenik, ongi etorri izango da. Ez bazkute entzuten ezin dabe proposamen ondirikin, bueno. Hori fango gara ikusten. Orduen gaurko egunei hasiere muteko, ez haitxuan notizia horrei lehiruko itxut, azkar baten, hori gure ustez garantzitsu edienak, fangonaz ordenien lehiruten, eta gero horrei tarte bat eskenikutzeu. Amatasunari buruzko hitzaldia izango da bihar usaetxen. Miki and the Bus taldea kultur ostegunetan ariko da. Eso tizi tiene que ver, bai, gaztetxeak justo. Kamarada dokumentala YouTubeen ikus entzun daiteke. Hori be oso importantia berez, Celestino Uriarten bizitzan inguruko dokumentalarako. Iauteria direla eta asteburu honetan lekek atxeena hartuko du. Gure eskuren egoitza berria martxoaren 6an inauguratuko da. Mankomunitateak asilan gehi programaren deialdia berria aurkeztu du. Auto bat udalpeko aldapatik erguin kalera amildu da, baranda hautsiz. Tú tampoco rayes, sé que Mondraberri está guapo, pero sin más, ¿sabes? Takit, zeu gehiago komentatzeko notizia azkarrekin. Oinarte ondien notizia esanguratsuenak gero nire ustez importantinak horri dira. Bueno, nire ustetan garrantzitsua dien notizia batzuk botako ditut. Ez dakit enterauko zineten, baina bueno, ez basari enterau nik beteko tontxe teleberri funtzioa, baina azte bukera hontan berriro be fascista ezberdina mobilizau dira Euskal Herrixak eta Euskal Herriko jende ezberdina mobilizau da fascista hauei aurre itxeko. Vox aurrekuen Lasarte horian eta Errenterian propaganda guniak jarri zituzten, evidentemente beti moruen ertzaintzako abestuta, eta hainbat gazte eta zein gazte bertaratu ziren, evidentemente, bierdan moduen esaldera jende hauei ongi etorriak ez diela, eta bertatik botatzera, jakin behar dugulako, fasismoari holan imi jakiela aurrei. Eurei, klaru esaten, ona ezin diela etortzen. Eta honetaz gainera, Astrabuduan desokupazio enpresa bat, familia bat etxegatu nahian dabil, estortzio bitartez, eta aparte, horretaz gain, pintaketa rasistak agertu die Irungo adizkietuak elkartean. Ez dakiz, agerten zeben, moros fuera, olakoren bada pintada rasista ezberdinak. Bermeon agertu die aste hontan pinta barriro be, pinta onfo batzu bazien, orokorran zehose dela ikusten dugu, eta zabaltzen da bien tendentzia badala, fasismoaren ideologia ezberdinak injar hartzen da bitzela, pixu hartzen da bitzela gizartien, eta horri itxi ez oso modu, inebien moduen lasarten eta horretan importanti da. Azken aldixan aipatu izan dugu gaztetxetik BMM bixautan, goraka ere eszenario baten bizi gare, ikusten dugu, zelan urtarri hasieran Milei desparkatu. Elon Musken saludo nazi famoso hori, ez dakit jendiak esaten da, baina bueno, que está haciendo el saludo al solo así, baina argi eta garbi ikusten zen saludo nazi xasala, Trumpek hartzen da bilen neurri ultraeskuindar eta rasista ezberdin, etcétera, etcétera. Hau da, fasismoak gaur egun indara hartzen da berriro eta garrantzitsua da Euskal Herrixan eta bai nazio artean hau
honei aurre itxeko antolakuntza zerixo bat planteatzea. Ze bestela bakigu zer suposatzen dagoen fasismoak, eskubideen urraketa etengabe bat, langile klasearen depauperizazio ekstremo bat, eta hortarako derrigorrezkoa da, gure kauz antolatu, ez dakit iritzi berdinak ikusun luken, eta fasista ezberdinen aurka itxia. Baina aurka itxia kale mailan eta ez bakarrik instituzioetan lau gauza polite esanez, baizik eta kale mailan eurak agertzen dien bakoitzean aurrez aurre itxen, eta bierdien neurrixak hartuz, jende honek euren adierazpenak kalian sinalizate. Esteixen lekurik eukin adierazpen fasistak. Hor kontu da, hori ustez importantia barriro urten die, adibidez, amaika entzuteko programa EITB-en botaten dabe, eta bertan urten da jente bat, perfil jakin bat, hori gero entzuten daula kalien be, hori, diskurso nahiko epel bateaz, fasistei inbijakina da aurre ezein, alboratuta itxiko itxu haue. Ese bilatzen dauen irudia. Irudi hori, eta hortara datoz, eta hori emute utzio, eta gurtetan gara galtzen, eta ez jente horrek gure dagoena da, lasaitxasun osoz politika itxie, lasaitxasun osoz ibiltzie gure kaletatik, eta hori da ezinana onartu. Eta hortara datoz, hori eta moduko herrixetan, egun zien erantzun. De hecho, nik uste dut guri interesatzen jakula irudi horien mutia, hau da, fasistak baldin badatoz, ona gurera erantzun irmo batekin erantzuten dutzegunaren irudixa emotia. Hau da, mundu dana enteratzea, Euskal Herria baldin batuz fasistak, ostixaka junbierko diela herrixetatik, ez bada poliziaren laguntzarekin. Badatoz, hau da, posible dalako, beste estatu espainiarreko beste puntu batzuetik etortie Euskal Herrira, ero bertan, claro. Euskulako estudio erbe, Euskal Herri ez dagoela salbo olako ideietatik eta aukerie existiuten dalako. Eta badazelako adierazpen fasista batzu Euskalien diedez oso lotuta da zenak. Argi da, hemen gen antifasista hori batzuk esaten dauena ez dela existiruten, eta Euskal Herrixan bertan erreproduzitzen diela jarrera fasista horrek. Eta zeo zer lortu badogo azken hamarkadetan Euskal Herrixan da, buruk antifasistaren bitartez, espresio fasista horrek minimoetara geiztia, baina ikusten dugu, azken urtietan berriro be haunditzen, eta altxatzen dabitzela jarrera fasista hauek, eta guk aurreko zikloko borrokari errespetu bezala eta egin behar bezala askatasunaren aldeko borrokan bertan, dagokigu aurreko zikluen fasismoari aurrein jakon bezala, guk papel hori hartu eta ondo egurtzia fasismoaren espresio ezberdinak Euskal Herria eta nazioartean bai, que no es solo de Euskal Herria. Eta gaztetxetik berresten gara borroka antifasistan eta horren beharra plazaratzen dugu. Oso, ondo. Hori izango zen, lehengo notizia orokorrak, eta ikusten baduzue, sartzen bazien notizietan askotan ikusiko dituzuen espresio ezberdinak die, egunkarixetan, eta oso garrantzitsua iruditzen jaku aurre marketia. Este notizia batera saltauta, eta hau notizia bat baino gertakari baten ariketa, memoria ariketa bat da, urtero ditzen dan oroitzapen bat eta zehazkin abilitza egiten martxoan 3 inguruan. Ez dakitzuen zer dan martxoak 3, baina martxoak 3 Gasteizen gertatutako gertakari bat izan zen. Gertakari hauek 1996ko martxoaren 3 gertatu ziren. Miranda de Ebroko Erreserba Konpainiako eta Polizia Armatuaren Gasteizko garnizioko kideek greban zeuden 4.000 langile Zaramaga auzoko San Francisco Asiskoaren elizatik atera zituztenian gertautakoak. Poliziak, eurak hobetuen dakixien ahitzen izauien, gaz negarrera gileak bota zituzten elizaren barrura, eta benetako zuakin, hau da, zuzko armen bala normalekin tirotokatu zauien, eta parte gomazko pilotekin ere bebain zauen tiro. Esparrutik, hau da, elixatik, langileak, asamblada aketxu baten eusen langileak bertatik ostixaka ateratzeko. Bertan, 5 pertsona hil ziren, eta 150 zauritu baino gehiago egon ziren. Eta hauetariko 5 pertsona hauek, eriotza aurkitzu zeben 5 pertsona hauek, Pedro María Martínez Ocio da bat, 27 urte zitsunak poliziak hil zauen
Momentuan, Francisco Aznar Clemente, 17 urtekoa, Romualdo Barroso Chaparro, 19 urtekoa, eta José Castillo García, 32 urtekoa, barkatu. Eta Bienvenido Pereda Moral, 30 urtekoa. Guk ikusten dugu memoria ariketa oso garrantzitsua dela, memoria ariketa itxia euren grin iraultzaile hori berreskuratu eta gure garaian euren aldarikapenak zera egunerokotasuna daukiela azpimarratzeko eta benetan estatuaren izaera errepresio hau salatu eta langile klasearen aldarikatzeko eskubide hori bermatzeko garrantzitsua fetxa bat daukegu Leister. Geure eta goz importantia, gaztetxien adibidez aurreko domekan zineforumian jarri guen proiektu guen pelikuli bera, 3 de marzo, bitua 3 de marzo, ariketa historiko hori, memoria ariketa utxie importantia da, oso moduen gaurkotasuna daukolako, indar errepresioen poliziaren funtzioa berbera da, duela 49 urte aurten, oso zantzeko da, funtzioa bera, eta ikusi keike, adibidez aurrek urtien, egon ziren kargetan, martxoaren 3ko oroimen manifestazioan bertan. Bai, hemen ikusten dugu argi eta garbi zein dan poliziaren izaera errepresibua, ez izan zela da, gertakari isolatu bat. Hau da, bortizkeria poliziala egunerokotasunean bizi dugun zeo zer da, asuntua kasu horretan eriotzaren ekstremora heldu zala, baina ikusten dugu mundu mailan olako ekintzak eta poliziak injako hilketak etengabe handitzen doietzela. Eta hau asuntua da poliziaren izaeraren ondorio da. Azkenean, polizia guk ikusten dugun bezala, eta dan bezala, estatuaren beso errepresibua da, eta hauen funtzio politikoa guztiz argi da, langile klasia, jipoitzia eta boteretsuenen interesak babestia etengabian. Hau da, bier badie ostixak emun, greban dazen langile batek bere jabiak gure utzielako lanetik bota, poliziak ingo dauena da, jefe kabroia babestu, eta langileen aurka oldartu ostixak emuten, eta batzutan, eriotzaren mugara iritsi arte. Honekin niri gustauko jate martxoak 3an Gasteizen ingoan manifestaziorako deia zabaltzia, iruditzen jatelako oso garrantzitsua dela memoria hau piztuta mantentzia eta parte euren aldarrixen aldeko borrokan berrestia, eta guk aldarrikatzea hostia gu langile klasia garen enean, eurak zituzten aldarrixak gure aldarrixak diela, eta euren memoriagatik eta euren borrokagatik guk borrokan jarraitu behar dugula, eta hortarako, zimaz, animatzia gure milaka eta milaka entzuliak martxoak 3an Gasteizera etortzera. Eta ez talako hori, ez duelako itxen ariketa memorialista bat, oroitu barritu eta punto. Lekuku hartzeko deia, eta hori da martxoaren 3an bertan Gasteizen zabaldu bidogun ideia. Lekuku hartu eta euren borrokaren jarraipen bat izen bida martxoaren 3a, martxoaren 4a, martxoaren 8a, maiatzaren 1a, edo zein egun. Hori da, langile klasearen aldarrikapen historikoak itxeko beste egun bat gehiago da, martxoaren 3a, eta hori, ikusi, eske zelako lokuria da, 27 urteko bat, 17 urteko bat, 19 urteko bat, 32 urteko bat, 30 urteko bat, hau da, gutako edozein izan leike, borrokatziagatik, gure eskubideen alde borrokatziagatik, eraiak izatera heldu artetu. Lokura bada, baina, horregatxik ez dakit hemen aldan izan, bestelan Peru gero moztu, akaf beti, bat iruadri, eta, sin más, polizian izan eltzaileari azpimarratu bida, kalian zabaldu behar dugu, ikusteko polizia ezin garela izan, eta polizia gure etxaia izango gala betirako. Eta ontsa sartuko gare, azken aldixan, sin más, sartu mazari periodiko digitaletara eta lehengo lerruan ikusten dien notizia etengabiak, eta emuten dauienak gainera pixua galdu dauiela, edo gero ez da garrantzia gutxiago daukienak, baina etengabe gorakadan doien kasu ezberdinak die, eta oso garrantzitsuak dienak nire ustez azpimarratzeko. Adibidez, atzo sartu nintzenean gehar langile kasetako aktualitatean, flipauta geratu nintzen, ze lehengo hori izan agertu ziren 10 notiziatako 6-7, indarkeria matxistarekin zerikusiak daukienak ziren, eta hostia, harritxu inzustien asko, ze muten dago gaur egun indarkeria matxista jeitxin dela, baina notiziek kontrakoa esaten dago bintzat.
Adibidez, 13 urtetik gorako zigora jarri diote saskibaloiko entrenatzailea zela 13 urteko adingabe bati modu jarraituan eraso egiteagatik, entrenatzaile bati. Beste notizia. Gernikan espanago gerra. Oso ondo, eskerrik asko, Luken zure puntualizazioagatik. 45 urteko gizon bat, aurreko astean saiatu zen 16 urteko gazte bat bortxatzen. Zabalgana gizarte etxian, hemen txalguan gaztizen. Bueno, espero gaztizen izatea, Zabalgana gaztiz ezta. Alakanten, 1000 emakume baino gehiago esplotatu dituen prostituzio sare bat atzeman dute. Prostituzio, beste gaitz bat daukaguna gizartean, eta indarkeria matxistan etengabetzen kontzen dauena. 300 bat aurri sexu erasoak egin dizkien medikua epaitzen hasi dira Frantzian. 300 aur. Azken egunetan gutxienez 2 emakumeri eraso diete Bilbon eta Iruñean. Astebetean gutxienez 6 irakasle erasotzaile salatu dira Euskal Herrian. Eta ikasturtean zehar beste hainbeste salatu ditu ikasle sindikatuak eta unibertsitateko sektore desberdinak. Aurreko adibidez dakit aurreko astean izan zen, farmazia fakultate kanpuan kontzentra bat ineuen, zela da salatu, irakasle fascista honek unibertsitate barruan euken impunitate osua bai, praktikamente euren alde urten ziela bai, instituzio hortako langileak, eta ez basan izango langileen ikaslien presio honengatik, irakasle fascista hau tranquilamente egongo zen unibertsitatean bere klasiak eta bere ideologia reakzionario hau zabaltzen, que es heavy. Menos mal, ikasle kompetente desente ditugula horri aurritxo. Horri ikusten dugu egoeri ebera badala orokortua, esan duzu moruen edozein albiste egitara, bueno, telebista piztu eskero bai gehiago ero gutxea, baina ikusten ditugun notiziako neitxe die. Orduen gaurko elkarrezetia gureko duke zentretie bideo hontan, egoera honei zer erantzunen mujako, egoera hau zein ja, eta osautena, horren aurrien zer. Hortarako Miren Iturbe iteako kide ekarri dugu gure lehen podcast ontara, gaztetxeko lehen podcast ontara, eta importante pentsa dagoelako kanpo irizi batzuk honen inguruen ekartie gurera. Zarte moduen, gai hau lantzeko Miren ekarri dugu. Opa, Miren. Nik inciso txiki bat itxeko, bakit, ja, me gusta, en plan, santarme saldiez. Gainera, urten doin jara gutxi, datu batzuk, ez dakit izan dien Eusko Jaurlaritzak edo Estatu Espainolak ateratakoak, baina eraso matxisten isa 90% bikotekideak edo senideak indakoak. Hori, hemen jarri, txuleti dauket, EAeko datuen arabera. Hor ikusten da, zela askotan pentsotan dugun hori, indarkaria matxistaren gehiengoak diela, tabernan zazenean, edo kaletik zoiatzenean botatzen dutuen zehozer, ez dela gisa, eta askotan gutxien espero dugun pertsona hori, dala erasotzen gaitxun pertsona hori. Eta, sin más, azken inciso txiki bat itxeko, honek guztiz lotura dauke, aurretik bota ditugun notizia ezberdinekin, gorakada fascista eta gorakada reakzionarioekin, azkenean guztiz lotuta doielako, indarkeria matxistaren gorakadakin, eta bixak, zela, arazo berdinaren kausa ezberdinak diela esango nauken niko bintzen. Eta nahi be, elkarrizketan sartu aurretik inciso txiki bat be, nala nahiko deigarrixa zelan erasotzaileen eguneko nahiko potente bat zipaiuak, bueno, polizia dien bez, hori konduan hartzeko bez, zelan jen askon buruan badauen diskurso bat poliziak babesten gaitxuena, inkluso eraso bat ematen dan bakoitzian be polizia dauela hor kasu aurrera eramateko eta babes hori eskaintzeko, eta inkluso erasotzaile horrei zigor rotundo bat emuteko prozesu hortan polizian presentzia garrantzitsua dela danok pentsatzen dugu, baina hori, esaztia be polizien parte haundi bat erasotzaileak diela. Oso graziosu, onjara gutxi urtzen da, esan que lurralde buseko langile jasau bidabiela formakuntza bat indarkeria matxistari, ero egon lehizken kasu horrei bertan aurrezean eta emun biharrien adibidez bari antolakunde politikoaren batek, ero, bueno, instituzioaren batek
ertzaintzak mugo dagoen formakuntza bada. Indarkeria matxista jartzen dauen gorputz berdinak indarkeria matxistaren aurkako formakuntzak emon behar ditzu. Uste dut, aurreko udan urten zan notizia bat, esaten zabela, udan gertatutako indarkeria matxistaz loturiko gertakarien 15% poliziak inzitzula. Polizia anian, gizartearen 1% asko joten, ez dakit ze portzentai da, baina. Una pasabora gehiago gudia. Bai, gisa. Geuren guruen baitxe. Instituzio politikoetan da zen alderdi politiko danak onartzen dituztenez, presupuestua ondixea mutia polizia eta presupuestua kentzia zela, osasun gintzei, porque necesitamos cada vez menos médicos y más policías, claro, para que nuestra salud sea mejor. Si no, te vas a pillar un catarro si hay menos policía. Oin arte zein jozu itaiatik, martxo sortzea begira. Bueno, otzaian zier gauza ezberdinak ditugu, otzaia pixkat betetzeko eta ez bakarrik gelditzeko martxoak 8 egun puntual hortan, eta hitzaldixak egon dieta egongo die, gero sormen tailerra be inginun arrasaten, pixkat helburua zan, historikoki emakume artisten paperei garrantzi bat ematia, eta eurek erabiltzen zauen edo erabilizen dituzten tresna eta teknika desberdinak lantzia, eta gero gube hori praktikan jartia, eta gero hori kalera eruen ginun, erakusketa bat egon zan, horrekin batera be, martxoak 8 izaera historikoa eta pixkat historian inguruko informazioa be jarri ginun erakusketan, eta hori be, ointxe, Aramaixora eraman da, eta hor dau, momentuz hor gelditzuko da, ez dakizema denbora, baina berez ondikon aukera dau ikusteko, eta hori, eta gero ja martxoak 8 bertan urtero moduan mobilizazioa ingo. Oso ondo. Eta ontsi ja pixka martxoak 8 sartuta eta martxoak 8aren izaeran sartuta. Zein ja gaur egun, martxoak 8 hartzen dauen, martxoak 8 dauken egoera. Segisa da, oinala urte batzuk, feminismoaren gorakadakin eta greba dialdisekin eta historixan martxoak 8 egondako mobilizazio handienetariko batzuk emun ziela, baina gaur egun 2008 zein da martxoak 8 egoera. Egisa da, oindal urte batzuk mobilizazioak oso potentiak izen ziela, feminismoan gorakada, esan dozun moduan, baina argi utzi bida urte horietan eta aurten be, eta oindala denbora luze batetik, martxoak 8 beran izaera iraultzailea guztiz desitxuratuta gelditzu dela. Ze historikoki azken finean izen da egun bat, zinetan emakumeon artean klase antolakuntza independentian beharra azpimarratu izen dan, eta itaiatik aldarrikatzen du pixkat borrokarako karga hori berreskuratzia, ze ikusi izen da urte hauetan galdu indala eta instituzioetan edo alderdi politikoetan zentrautako borroka batera bakarrik zuzendu dela, edo guztiz borroka sindikalista batera, edo erreforma hutsetara. Eta horrek ondorio asko ekartzen ditu, alde batetik ikusten azelan martxoak 8 moduko egunetan instituzioak berdintasunarekiko konpromiso hori remarketan dauien, morez jantziz, propaganda more ateraz, incluso langilok zapin more bateruen egun hortan lanera, eta hori ez dakit. Argi ikusten da unibertsitatean bertan bez, zelan unibertsitateak egun hau hurbiltzen dan momentuan hasten dien nire kasuan emakume filosofoak mentzionetan, urtien zierrestitzugunean lantzen, pasillotatik olako propaganda more hori jarte, baina gero eraso bat dauen momentuan instituzioak berak ez dauko inungo tresnarik ez borondaterik horri aurre itxeko, eta ikasliak di erasotzailea berez kanpora botatzen dauenak, orduan hor kontraesana ikusten da. Eta bestalde batetik be, enpresa haunitako jabiek zelan
betetzen dituzten aguak genero kuoten inguruan, ez? Ba, gure enpresan, emakume gehiago daz gizonak baino, eta olako relatuak asko entzuten diebe, eta gero ez da gehiago. Eta egisa izen leike, baina egia da bai horrek etekin ekonomiko bat badaukola, ze estan aipatzen da genero kuota horrengatik eurek finantziazioak jasotzen dituztela, eta hori subentzio bat jasotzen dauela, eta bestalde batetik emakumeak kontratau izena askotan izeten dala badielako eskulan merki hau bat, edo urentzat merki hau aurteten dalako emakume bat eukitzia lanian batzutan, ez? Eta bestalde batetik dauko alderdi politikoak, justo gainera gaur egun Espainiar estatuan guztiz ezkertiarra eta progresista dan gobernua dauko, eta hori, se ponen medallitas, ez, egunero, de ser los más progresistas, eta feminismoan izenian hitz egiten daude, eta los más abanderaus. Baina, guk argi daukou, naiz eta berdintasun politikak geroz eta gehiago izen, eta geroz eta gehiago atera edo kongresuan gai zentral bat izan, ez dituztela berez aldaketa esanguratsurik ekartzen emakume langileantzat. Osa, berez politika instituzionalen helburua klase ertaina mantentzia izango zen, eta horren mesedetara aterako dituzten politika danak, baina hori argi ikusten da solo CSI bezalako legiekin edo etxeko langileen legiekin, baina bitartian atzetik zepasetan da langileak klasea zuzenian ataketan dauen politikak ateratzen dituztela, eta azten jakie, por casualidad, emakume langilea langile klasian parte dala, eta emakume langileantzat eraso bat dala kode penalaren aldaketak, mozal legean mantentzia, edo okupazioan aurkako legea bera bai. Eta hori gure aurkako legetzat hartzen dugu, naiz eta solo CSI moduko legeak behatera, ez? Nik argi dauket martxoan 8 ez dala Ana Botinen eguna, eta hemen iten alderatzen di Ana Botin eta beren eskamie, bizien egun izango galitz moruen, eta ustutzen da bere zentzu irautzaile guztiz kentzen jako. Nik uste gizartea bihurtu alain absurdua, kapasa la prostibulo batek martxoak 8 bere fatxada emakumeen aldeko borrokaz apaintzia, bitxartian daukenian eundaka emakume esplotauta, basikamente merkantzia bezala tratatzen emakume hauek prostibulo horren jefiari etekin ekonomikoak emuteko. Eske bihurtu gade hain gizarte absurdua que todo sirve, hau da, martxoak 8 eta feminismoaren bandera morea bihurtu dala zentzu handi batean marketingerako zela da, puntu bat gehiago, eta horregatik ikusten dugu zelan el Banco Santander martxoak 8 bihurtzen dan more, cuando es una puta explotadora impresionante que... Edo Amancio Ortega kateratzen ditxula We Are Feminist kamisetak, emakume langile etengabe zapaltzen dabilen sujetu hori dabil emakumearen aldeko borrokaren bandera bezala ateratzen bere enpresa. Es que es absurdo, no, lo siento. Nik uste dut importanti gara bere zentzu historiko irautzaile hori barrio gueltan egartie, eta zelan ulertzu zeuek hori. Bai, azkenian markatu egunaz pixkate bertego konversazioaz, baina guk ikusten dugu martxoak 8 azken finean emakume langileon zapalkuntzaren aurka mobilizatzeko egun bat moduan, eta sozialismoan alde egiteko borroka egun bat moduan, horregatik izaera iraultzaile hori eta klase antolakuntza independente horren eskuratzean behar hori gure remarkau etengabe. Bai, azken urtietan lehen esan duzuen moduan areagotzen da bien ofentsiba bai ekonomiko, politiko eta kulturalak emakumiongan zuzenian dauko bere egunerokotasunean eragiten dau, ez? Zuzenian dauko olako eragin bat.
erreakzioa edatzen da bien bitartian, ondo esan duzuen moduan, matxismoa normalizatzen da. Normalizatzen die bazuk gaur goixen irakurri dituzun 1000 notizia hoiek jendiangan ja ez dauko eraginik, eta inkluso, ez hori bakarrik, ez bakarrik normalizatu, baizik eta askotan ukatu itzen da, ez? Fasismoan gorakadaz eta diskurtso erreakzionarioak gora doiezen einien, bai hasi da, olako matxismoa ukatziaren diskurtsua bai asko edatzen. Eta ze pasetan da, bazkenean krisi testu inguru baten gazela eta kapitalisten poltsikuak betetzeko zuzenian ataketan da langileon soldata eta bizi baldintzak. Eta hori emakumeok obviamente bai pairatzen dugu gure egunerokotasunean. Hori lan baldintzak okertzen die, lan kaleratziak egoten die, bizitzaen garestitzia gerozta haundixaua da, horrekin batera eskubide sozial eta politikoak murrizten dabiz, eta paralelamente diskurso erreakzionario hori areagotzen. Hori pixkate lehengo galdera bueltatuz dala, zelan eragiten dauen krisi testu inguru honek eta horrek ekarri dauen diskurso erreakzionarioen gorakadak emakume langileongan, hainbat aspektutan eragiten dau. Basteko emakume langilea sistema kapitalistan baitan bigarren mailako subjektu moduan bigarren mailako subjektu bat da, eta horrek prekarizazioa ekartzen dau, eta krisi egoeran prekarizazio hori haunditu itzen da. Eta emakume asko aitortza soziala. Emakume askok hori aitortza sozial eta ekonomiko gabeko lan postuetan sartzen die, lan sektore horretan txertatzen die, izen leikenak zaintza, garbiketa, ostalaritza, eta lan sektore guztiz feminizatuak da guztiz prekarizatuak eta krisi testu inguruan, ez da emakume langile gehiago bertara bideratuak izeten die. Eta zein da arrazoi nagusietako bat, azkenean ez da arrazoi bakarra, baina bai nagusietako bat, familiako zaintza lanen karga emakume langileak hartzen dauela ondikon gaur egun. Eta horrek lanaldi murriztuak eskatzera behartzen gaitzu, lan temporalak hartzia, zaintza baimenak eskatzia, eta bar. Eta hori, azkenean gizarte eredu honetan kualifikazioan arabera dagoelako hierarkia batez, lanen kualifikazioaren arabera, hau da, ez da berdinako horretan unibertsitateko irakasle batek eta unibertsitatea garbitzen dauen pertsona horrek, eta garbitzaile lan hori da aitortza sozialik ez daukon lan sektoria, eta emakumeak gehienetan lan sektore horiek gehienetan feminizatuak izeten die. Orduan, emakumeen eguneko haundi bat mundu mailan bizi maila prekariotara eta kondenatuta dau bizi maila prekario hoietara, soilik emakume izateagatik, eta bigarren mailako subjektu izateagatik, eta gaur egun asko ikusten da hori, batez be atzerritarrekin. Lan sektore hauetara guztiz bideratuta gelditzen diela. Eta hemen gustoko jaten aipatzia martxoak 8 askotan ateratzen den gai bat dela soldata arrakala. Guk ez dugu uste soldata arrakala konponduko danik lan berdinagatik ez barkatu, txarto enfokau dut. Ez dugu uste soldata arrakalan arazua danik lan berdina izetiagatxik desberdin kobretia, ze hori oso gutxitan pasetan da, ez dugu hori ukatuko, baina ez da hori berez arazua, ez? Arrakalakin amaitzeko pasau bidana da emakumeak botere postuetan txertatzeko politikak egin beharrian, dala gaur egun behintzet
politika gintzan emuten jakon irten bidea soldata rakalai, gure ustez imidana da guztientzako lan eta bizi baldintzak bermatuko dituen gizarte eredu bat eraikitzia, lan guztiei benetan aitortza bat emango dotzienak, eta horregatxik, hasieran esan dutena, izen bidala sozialismoaren alde egiteko borroka egun bat, eta berriz be izaera iraultzaile hori lortzeko edo berreskuratzeko egun bat. Azkenak, esan duzun azkenakin, hori, hemen arazua ez dala, que las mujeres tienen que tener espacios de poder, baizik eta bizi baldintza justuak danontzak uste aurreko urtean izan zala emakunderen urteuren batekin edo jarri zabela hemen Severon eta herriko plazes Severo, no querés mano olako eskillera batzuk, como diciendo que la mujer tiene que pasar de ser una trabajadora cualquiera a ser la que mande en la empresa. Guk bilatzen duguna, bueno, bai, nik uste dut iraultzaileok bilatzen duguna ez da emakumeak izetia esplotatzaileak, baizik eta esplotaziorik egongo ez dan gizarte bat eraikitzea. Zer, azkenean, emakumea botere postuetara o jefe postutara pasatzen bozu, esplotazioaren arazoa ez dozu superatzen, eta igual emakume batek beste emakume batzuk esplotatzen jarraituko ditu. Eta horrekin lortzen dozuna emakume baten biren privilegioen askuntza bat, baina guk bilatzen duguna privilegioekin apurtu eta benetan hori zuk ezaguzu bezala, ez? Bizi baldintza justuak danontzako, eta hortarako eskailera hori emakumientzat igotzeko izan biharian, eskailera horrekin apurtu eta mundu danak bizi baldintza eta eskubide berdinak eukiko ditun gizarte baten aldeko borroka biharrezkoa dela azpimarratzea. Eta honekin esan dozunean martxoak sortzearen zentzu iraultzailea azpimarratzea, beti gogoratzen dut gaztetxean daukagun mural bat, neiko esanguratsua da, eta nire asko gustatzen jatena, zakit hor hainbeste gustatzen jaten, baina jartzen da bena da, ez da iraultzairik egongo emakumeen askapenik gabe, eta ez da egongo emakumeen askapenik iraultzarik egon barik. Eta hemen ikusten dugu ze garrantzitsuan benetan emakumearen sujetu zapaldu hori superatu alizateko iraultza prozesu bat, hau da, gizarte berri baten beharra, hain garrantzitsuan gure ustetan, bintzat gizarte sozialista baten beharra, esplotazioarekin amaitzuko dagoen gizarte sozialista baten beharra, eta zelan emakume langilea askatu gabe ez dan benetan iraultza errealik egongo, ez dozu benetan zapalkuntzarekin amaitzuko. Eta zelan prozesu horretan emakumea begomidan lehen lerruan, hau da, ez da bakarrik prozesu bat izen bierze zeinak pentsau bidauen horren inguruan, sino que emakumeak prozesu hortan baitan egon bida, eta borrokan baitxan egon bidala berabe bai, askotan azte jagula. Guztiz. Hurrengo galderakin pasako gare, ez dagoetu zeba geixo komentatzeko. Udil. Vale, eta guzti hauetan, aurretik beha, aipatu dozu, ez dakit bigarren galderan usteot, alderdi politikoak aipatu dituzu, eta zein da gaur egun alderdi politikoen papera guzti honetan? Bai, lehen esan dut bai, ez? Zelan gaur egun gazen, bueno, Espainiar estatuan dauen inoiz baino olako gobernu progresista eta supuestamente hori, danon ongizatian alde dauen gobernu horrek benetan esauten moduan ateratzen ditun politikek ez dauki eragin zuzenik edo behintzat ez daude guztiz aldatuko emakume langileon prekarizazioa, ez bere egoera. Osa, azkenian sozialdemokraziak abian jartzen ditun politika hoien ezintasuna ikusten da. Matxismoan hauziai ez dotzela inungo irten bideriko, inungo soluziorik topatu oinarte, ze hori ondikon errealidade bat da, eta gatazka ekonomiko eta sozialari besta ez dotza atera biderik bueno, bai, ez daula lortu, ez? Olako aterabidea topetia. Orduan, ezintasuna topetan, oza, ikusten da, argi ikusten da, eta gure egunerokotasunean guk be hori ikusten dugu. Erreforma
hutsak bakarrik die, batzutan gauzak hobetu leizke edo egoera pixkat hobetu leike, baina argi dau hori ez dela soluzioa, ez? Die partxe batzuk jartzia moduan bizi dugun miseria horri. Azkenean sozialdemokrazian programak gizartean eraldaketarako oinarri gisa ditu instituzio kapitalistak berak, orduan hor kontra esan bat badau, ezin zarea propia instituzio kapitalistetaz sistema kapitalistan bizi bazare berez hori izango bazan moduan gauzak eraldatzeko irtenbidea, ze denboradan oztopuekin aurrekituko zare. Azkenean politika publikoak enun baitzetik finantziau inbidie. Orduan hori azpimarratzia berriz be instituzioetatik antolatzian behar hori. Eta berriz be, esangot berdina, dela ertain klasian izaera daukon politika instituzionala eta horri beratuta dauen politika dala eta izango dala. Gehiengoaren interesei ez dotzela erantzuten eta ez dala radikala. Eta ez dauela lortzen kontzientzia iraultzailerik sortzia, gainera kontrakua lortzen dauez, borroken instituzionalizazio hitz jodiduak dira hauek. Borroka horiek itzalitzen ditu, martxoak 8an kasua izendan moduan. Eta bestalde batetik eukiko ginun ideia erreakzionario eta atzerakoien aumento, gorakada, hori da, gorakada. Hori, azkenean ideologia eskuindarronek lan mediatiko eta kultural kristona indau, podcasten kasua be, egunero ikusten ditugu podcast guztiz erreakzionarioak, askotan gizonenak esaten kalifiketan emakumeak, edo ze emakume eredu guztetan jakien aipatzen, eta beti daz, bi emakume eredu konstantemente sare sozialetan hortalkan, albatetik dauela rol tradizional hori bultzatzen dauen hori, subnormal hauek, izango ziela pixkat tratwife esto korrente honek bultzatzen dagoena, dala emakume zerbitzaria bueltetia, otzana, zenarrai afaritxa itxen otzana egunero, eta zenarra lanetik datorrenian dana pres dauena, umien zaintza eruengo dauena, eta bestalde batetik... Mítica mujer americana de los 40, que cuida en casa de los hijos, y la cama bien limpita para el marido, eta farixa nahi gainen daukena. Bai, eta hori emuten dago oso ideia atzerakoi bat, eta como de la prehistoria, baina gerozta gazte askok badaukie hori buruan, edo behintzet badagolako desira bat horrekiko. Eta bigarren kasua izango zan... Horra gortu zan bere momentuen Rorro izeneko. Hori da. Gero agertu zara batiene dana como bietan la revuelta talde fascistak irelkarra nien. Baina honek esate duen, a Pablo le apetece, eta esan, a Pablo le apetece un libro. Eta hacía el libro. A Pablo le apetece una cama... Pues iba al bosque a cortar. Se iba al bosque a por Luman Villa Facensan, pero os tiene algo y... Bai, hori gainera gertu zen tendentzian modan jarri ziela sujetu hauek, hau da, que la gente decía, hostia, yo quiero ser como ella. Bai. Eta gero ustot, una mujer americana también, que tenía 4 hijos, eta bere gizonakin felizmente casado, Rorron papel berdina hartzen zauena, eta sare sozialetan partekantzen zauena, como si fuera super feliz, betetzia bere gizona antzat papel sumiso eta bete arazle hori. Horra baina, gero, urten zan notizia... Hori moztu.
Ez, jarri. Oye, mos. Urten zan notizia bat, esaten zabena zelan, ez tia, bere amets danek, bertan bera itxi behar izan zitxula, bere gizonaren plazerrak bete alizateko, eta gero, zelan, berak naizta bere YouTubeko kanalian, erakutsi que era la mujer más feliz del mundo, zauen, super gaizki burutik, ez dakit depresio baten sartuta, eta azkenian urten zan argitara bai, gizonak ostixo bitzen zutzela, bere nahiak ez itxunean betetzen. Zelan azkenean emakume sumisa hau datorren... Sortzen dior lakon botere harreman batzuk ja bikotian bertan. Bueno, la razón de ser de la mujer es cumplir los deseos del hombre, tú. Es que es una locura. Eta gainera, txalean daula vuelta la tortilla, olako influencerrek, eta askotan daukiolako diskurso bat dala oso problematikoa, esaten dauie, la vuelta a ser una mujer servicial o lo que sea, dala askatzailea, benetan. Hau da, oinarte erundien ideia feministen aurka altzetan die, baina modu oso erreakzionario baten. Esaten lanera jutia emakumientzat bakarrik, segizonantzatez, baina emakumientzat opresio bat dala, nik aukeratzen dotela benetan askatasunetik nire gizona zaintzia, eta barta hori oso arriskutsua da. Gauz honean egiten da interbentzio kultural oso potente bat, saiolen bidez gaztiongan, eta bueno, podcast honen helburua da horren aurka jotie, eta borroka kulturalero, borroka ideologiko hortan, horrei aurre itxie. Bendik iruiabetetara Euskal Herriko podcastik entzunena bihurtu arte. Eta hori, aipatu dut rol tradizional hori, eta a kontraposizion egongo zan, sexualizazio hori estremua, ez? Puntu batera arte, zeinetan emakumea bihurtzen den sexu objektu huts bat, eta hori bai influencer misoginoen partetik, bai erreferentzia askuak dien hainbat neska mutil dirudunek sortutako irudi batetik dator, eta horrek ekarten dauen eragin, ondorioak emakume langilongan, dala hori gorputzarekiko kriston obsesioa, perfekzioarekiko bai obsesio hori, eta gaixotasun mental asko. Bai, guztiz. Zait, ja, elkarrizketakin bukaz aldera juteko, bai, guztoko jatgun jakitzia zeintzuk dien itaiaren erronkak hemendik aurrera, hau da, martxoak sortisa bai imaginatzeot data garrantzitsu bat dala, baina ez dala bertan burruka hori eta erronka horreik amaitzen. Orduan, azpimarratzen baditzu zeintzuk dien itaiaren erronka nagusiak edo. Izaera iraultzaile hori berreskuratzia, baina egunerokotasunean bebai ideia eta jarrera matxista ororen kontra antolatzia, eta jarrera erreakzionario guztiei atiak iztia, eta oso erronka potentia da, eta zaila, baina hori politizazio lan haundisa ekarten dau, kalian, institutotan, gure lagunekin, familixakin, eta usotan, eta tokidanetan, eukibiogun jarrera bat dala, honen inguruan hitz egin, arazoan nun dauen denbora dana identifiketia, eta alik eta jende gehien posizionatzen lortzia, hau da posizionamendu kontu bat, hau da oldarraldi reakzionario bat dauen momentutik, zu edo mobilizatzen zare, edo horrei tokisa usten zabitz, ez? Hau da, ja ez da etxien gelditzen naz, baina ez nau horren alde, sino que etxien gelditzen bazare, estás dando pie a que eso coja fuerza. Orduan hori posizionamendu hori lortzia, hori politizazio lanan bitartez, eta erantzun ontxe bertan oso garrantzitsua dana, erantzun irmuak emutia edozein erason aurrian, eta hori herri mailan, batez ontxe guri toketa jakuna, herri mailan eraso hauek lekurik ez daukiela hori remarketia, eta jende gehien borrokara batzia honen aurka. Ondo. Bueno, ya igual, amaitzeko garrantzitsua izango zen
mobilizazioaren tokia eta ordua azpimarratzea egin bidegun elkarrizketa bat, y luego nos vamos a saber dónde ir a protestar, ¿sabes? Vaya, un pequeño stop. ¿Amabi o Amabi Terdi? Amabi Terdi. Amabi o Amabi Terdi. Terdi. Vale, Terdi. Ves que ya lo iba a decir mal, esa mira en Amabi. Vale. Bueno, movilizazioa... Bueno, jarreko una seria, tú no me vas a reír de esto. Hori, gogoratzia martxoak 8 bertan mobilizazioa deitu dugula, 12 terditan Arrasateko herriko plazan, eta hori, berriz be, posizionatzea toketan dala, eta danoi animetia egun hontan kaliak hartzera. Algu benokiko gaituzue. Pues ondo, miren, eskerik asko, elkarrizetan agatxik, bai, ustot, aberazgarrixe izan dela, gako politiko esente atera ditugula, eta espero audientzia ibe balixo izatia informazio propiorako, eta ikusteko benetan zein dan gaur egun, emakume hausiaren egoera, eta martxoak sortzearen egoera. Bueno. Beste puntu da sartzen ja, guztoko joakun gaztetxien eta aipatuten hasieran, eta langile kontrolpeko espazioen inguruko errepaso bat itxie hilero, fagonaz botaten ontxe bertan gatazketan dabitzen gunero asamblea ezberdinak Euskal Herri zen, eta horrein egoera zehatuko gara dakigunez azaltzen. Azteko burlatako gaztetxie urte batzu dala gune baten da, ontxe udalak leku aldatu gura dau, eta traslauko dituen leku horrek, gune horrek ez ditu beteten gaztetxeko asambladak exigite ditun baldintzak. Jarduna aurrera atera batzeko, izen mateixala gordeteko, izen kontzertuek aurrera atateko, nahalakue. Eta orduen, udaletxiaz, burlatako udalaz, kasu hontan EH Bildukin, arazotan daitz, eta hor dabitz, tirabiran gaztetxiaren, gaztetxien nuen egongo da, eztabaidatzen. Uste guretziela emon kuartutxo bat, ez daukela ezetako lekurik, ez kontzertuak itxeko lekurik, justo biltzeko leku bat daukiela, imaginau, arrasaten daukegula, ez dakit podcast on hau itxen dugun tokixan antzeko zehozer gaztetxo moduan ditxutak, hor benetan ezin jozu, gaztien dako eskintzarik sortu, eskintza politiko, aixialdi alternatiboz, Ezer. Ostera bertatik gertu, Nafarruen baitxe, Lizarran, Zugarra gaztetxie, Lizarrako kasue gaztetxetik aragoien zehozea, Lizarrako udalien UPN dauenetik arazuek behin jabarriro aietan die, azkena herri inauterien aurka jo daue, udan txosna batzordien, txosna antolaketaen eta horren aurka jo deuen, eta gaztetxien aurka behin jagarriro dabitz. Izen 20.000 euroko izune, 20.000 euroko izunek ditue, polizian presentzia tengabie gaztetxin guruen, jardun politikue propagandaren aurreko eraso konstantiek, eta orduen euren jarduna jarduna oztopatzen dabiz bide ezberdinetatik. Hor interesa dau, kontratu daukilako lehen gudarakin firmautakue, eta kontratu hori ezingo dabilako barriztu, hausi penala, gero, aurrekari batzuk itxu baitzu, gaztetxie, pertsonaren bate gaztetxien izenien, erolako moidaren bat. Orduen orokorra da, baina gaztetxie bereziki kolpatzen dabil Lizarrako udala. Lizarrako beste kasu bat, oi hartzun handi xeuki dauena da, Raimundo el Canasterona, abesti, satira zinjako abesti bat publiko itxiarren sartu utziela talde hauei juizioen, hau da, adierazpen askatasuna pake, no existe hauendako, eta zora gehiago da gertatzen dabiena Lizarra, eta dabil Lizarran gertatzen dabiena, eta dabiltza asko sufri duten, gaztetxeko gure kidiako da, porque les están haciendo la vida imposible. Ez da bitzei usten euren jarduna horrela ateratzen. Ez da, zornotzago matraiu gaztetxie, okupabienetik gunie bera utzik euen gune bat, okupabienetik arazuek konstantiek izen die, barriro kasu jokatzeko modu udalena, kasu hontan PNV dauela zornotzako udalien oso zantzeko da UPN-ena adibidez, dala peina barriro polizia gaztetxen guruen, ertzaintza, municipalak, identifikazioak, egitarau desberdinetan argi semoztu, urekendu,
izunak, eta egoera oso antzeko da. Desalojo arriskuen dau gaztetxie bera, eta ia zelan intzen daben aurrera euren jardunak alako oztopuekin. Bai. Ostera kinu gaztetxie, igorrekue, kinu konjala azte bete bat epaiketa eukineuen, eta horren arira mobilizatzen be badabiz. Zorginola gaztetxie Durango neuen, Zorginola onjala 3 urte eraitxe bien, gero ostik Durangoko gaztie, gero Durango gazte asamblea esan hori etxe bari galditu da, jarduna aurrera atateko gune zentral bari galditu da, eta orduen kaletik gaztetxera gazte asamblea sortu zen. Kalien hasi ziren gauza ezberdinek itzen, eta euren proposamena, euren helburutakoa basan gune bat lortzie. Udaletxeakin ibilidie bileretan, ibilidie esan digune bide legal guztiak agortzen fandie, eta Durango gazokan kontestuen erabaki bien Durangon bertan, plazan eguen korreozeko edifizio zar bat, utzik eguena, okupetie. Ostera poliziak desaloja ginen gaztetxie, represinua bastante potentie eta bastante modu jartuen botazitxun bertatik gaztiek, bertan babesa erakuste horbiluzan gentie be kolpatu izen zen, eta lehen aipatuko polizian funtzioa, horbe, argi gelditu zen. Eta, ontxe garriro be kalien daz, eta euren jardunak kalien jarriketan dau, ontxe kuartutxo bat be ez daukiela, kale gorri zen. Espero daigun, alik eta azkaren gaztetxe bat ukitzeko aukeria daukien. Ikusi dugu, hauek, bide legalak agortuta, bide ilegala hartu, eta polizia hostixak abiali hauela udaletxiak kanporatzera, eta zuk ezagozun bezala, la historia que se repite todos los días, poliziaren funtzioa da, boteretsuenen interesako abestu, eta langile klasearen langile klasea jipoitzia, bere eskubideak aldarikatzen dituztenean be hostixaka apalduz, eta barkatu, igual gaztetxeren bat ere gazte asamblaren bat astu jaku, alaba da urrengun jakina hasita sartuko errepaso hontan, baina hori argi ikusiana burlatan EH Bildu dagoela, Lizarran UPN eta bestietan matraiun zornotzako kasuen eta Durangon adibidez PNV dagoela. Argita garbi gelditu dana ikusi dugu, zelan bardin dutzen. De hecho, Lizarrako arazuek Bildu genetik bat zela, UPN-ekin jagan izan da areagotu. Alderdize gora bera, loguek kanbiziago eta izena gero, jarriketan da bela interes batzun peien, boteron alde, bestatzuen aurka, eta euren interesetatik kanpo ez dagoen hori erreprimituz. Argi dago gaztelakio gure baitzu gaztetxe egonkorrak sortu gure herrixetan, instituzioen partetik laguntza gutxi euki biher ditugula, eta baldin badaukegu emuten baduzkute zeozer instituzioetatik izango ala guk beretan borroka baten bitartez eureik kendu dutzegun zeozer, eta ez euren borondate honez emuten duzkun zeozer. Azkenean, alderdi politikoak die enpresa batzuk, non euren helburuan gobernatzia sistema kapitalista bat, eta sistema kapitalista gobernatzeko helburu baldin badukezu, zure helburua izan bida boteretsuenen interesako bestu, eta pobrienei lapurtu, eta hostixaka jo, interesagoek mantendu daixien, barkatu. Sin más, konklusio, ez dakit zer geixo gautzun gaitzeko. Patutako azken ideia gure benok barrio hartzie, hain uste oso importanti da alderdien izaera be seinaletie, eta gero gaztetxe honi eta asamblea honi da geure babesa erakustie, eta aldan enien launketako gongo garela, eta edonork jarribiko bela bere aletxu debe burruka hontan. Eta ontsi konturatu da, baina, konklusio berdinare, aldugaren mirenek atera den konklusioakin, azkenean alderdi politikuek ez duzkutela soluziono bihar ditugun arazoak, gu langile klase bezala gure antolakuntza propioz lortuko dugula benetan gizarte justuago bat sortzia, eta hortarako independentzia politikoaren garrantzia langile klasia izango dalako benetan langile klasia askatuko dauen sujetu bakarra, eta ez esperantzak jarriz, instituzio politikoetan da zen politikari profesionala kabernoiz etorriko dien guri enpresari xuei sobrau jakien migajak repartirutera. Egurrien jarraitzu gaztetxen aldu zabitzen danok, eta
ba hori, batan nola eginaz, gauzak aurrera atako itxua. Ikusi izan moduen adibidez, zestuako gaztetxeko desalojuek gelditu zanien, Euskal Herri osuen, dozenaka gaztetxe batu zenien bere aldeko borrokara, desaloju egunien ustailego egun bero baten agertu zenien zestuan eundaka gazte, eta EH Bilduko udalak eta Elizak atzera bote bien etxegabezie desaloju bera. Zelako garrantzitsuan, elkartasuna, espazio eta leku ezberdinetako langile klasearen eta espazio, langile kontroltuko espazioen eta gaztetxien elkartasuna benetan etxaien erasuei aurre inalizateko. Baina bukatzen gabiltzela emuten dau edo. Ontxe, azken puntua, ez dakite hormak lehen indauen eskema goratzen zaria, baina izango zen gaztetxian daukagun urrengo hilabeteko agendaren repaso azkar bat itxia, gakoren agenda ditugu gure eskema marabilloso hontan, eta hainbat ekimen ditugu, edixe esan, urrengo astietan, adibidez martxoak bat, apiriak bat izan martxoak batien gurien arrasaten karnabalak ditugu, eta karnabaletan azken urtietan bezala gaztetxia zabalik egongo da, gainera zehatuko gare zabalik egotetik aparte apainjuta be egotia, ez dakit ze puntuta arte lortuko dugun guapo egotia, baina zehatuko gare behintzet, egisa iunetan be gutxi garriko dala, baina jarriko egisa bestela noiz behinka. Gero martxoak 15 kontzertuek egongo die, Raccoon Fest, eta deitxuko dana. Bertan Aggressive and Voiceless, Lee Core, Oben, Kolpeka, Kramadense, barkatu gaizki ahoskatu baut, eta bi egongo dienak. Hemen okeres banau, hemen ataratako tekin ekonomikoak kantzerra investigatzeko leku ezberdinetara bideratuko da, benetan ez dala interes pribatuko ezer babestuko, haizik eta zangot. Sin más, que se va a investigar, que se va a donar el dinero para investigar el cáncer. No me sale esatia modu egokiago bat. Gero, martxako eta eratzixan kontzertuak egongo diagurien, Mikosis eta SSS. Gero, hilabete bukaeran, hilabetero itzen dugun bezala, Cineforum egin gau, martxuen kasuen Atenea pelikula egongo proiektatuko dugu, martxoak 30an, imaginatzen dut ordurako igual bigarren podcastata da neukiko dugula, ez dakit fetxetan zelan kuadratzen dara, baina... Espero digu neukitxia. Espero digu. Zentzurarik ez dugun jaseko, ez dut uste. Ez dut uste, gainera daukagu el probazo de Peru, fijo que no nos censura nada. Eta gero, bakituen bezala, astero ostegunetan eukitzen dugu kultur ostegunak, musika estilo ezberdinaz gozatzeko aukera emuten duzkunak ostegunetan. De hecho, musikatik aratago be, antzerkiak, monologuak eta bai egoten dira, así que animatzia danoi urrengo hilabetian eukiko dugun egitara ezberdinetan parte hartzera, eta gero, aipatzia bez, nik uste ja komeniala aipatzia, Agakoren 34. urteuren Alaister datorrela, apiria zieran egongo dala, eta Alaister berri gehiago eukiko dituzuela, bi aste horreitan ze motatako ekintzak edo eskaintzak eukiko ditugun gaztetxien jakiteko. Agendakin hori, neiko hilabete kompleto txua, eta... Morma, ¿qué dice? Pasera del posca. Joder, hori, nik gauza gizeo usteko desateko, ez dakitzu bestela ebuel mirenek badukuen zerbait, zeuk, bestela ya bukatutzako gonaude. Siéntete privilegiada, primera invitada del podcast, más famoso de Euskal Herria. Hori, hau izan da Elena, ez dakitze entzun badozue, ikusi badozue ze pentseu jatzuen, saiatuko gara hobetzen, saiatuko gara gauza garriziak ekarten, interes eskuek izan dizken elkarrizketak be geurera ekarten, eta bere zoneaz bukatute. Eskerak emutie Peruri, hemen egon dela geu entzuten eta geure arazotxuek soluzionetan ibili dela, atakutza dut tragoren batero irixen, eta gero be, hori, hasieran lehiru ditugun notiziak, hori, nahiko
ez da, txiste antzeko bat, osaiak ere izen dela. Ja, isa. Mondraberrin jasoi notizia horreik, Mondraberrik babesten dagoela espazio hau, podcast hau, eta bere zoneaz bukatutzat joten dugu. Eskerrik asko miren, etortzearen gurera. Eskerrik asko entzun duzu nahi. Eskerrik asko luken, nerekin batera elkarrizketa interesante hauek eukitzearen, eskerrik asko Perulaiz, placer bat beti zurekin lan etxia, eta, bueno, itzi arbe hemen dau guri entzuten, urrengoan igual parte hartuiko, baina, bueno. Eskerrik asko, gente. Bueno, urrengo arte.